Etxeak askotan ez dira leku seguruak emakumeontzat. Ez konfinamenduan, ez pandemiaren aurretik, ez bitartean. Ez da ostean bez. Guretzat, etxea ez da labormak osatzen daben lekua bakarrik. Etxea ez da bizitokia bakarrik. Etxea dira partaide garen komunitateak. Eta etxea da herria. Ibilbide luzean zehar, eta oin be espazio publikoetara bueltatu garenean, behin eta berriro errepikatu beharrean gagoz, gaua, kaleak eta jaiak geureak be badirela. Kaleak eta etxeak feminismotik berreskuratzeko garaia da. Horregatik, gure gertuko etxea jagon behar dugu, herri mugimendua, gure komunitatea. Ardurak eta konpromisoak kolektibizatu behar doguz. Alkartasuna, zaintza eta babesa emon eta prozesu asketzaileak martxan jarri. Etxea, izan herria, komunitatea edo bizilekua, segurua ez denean feminismoa da gure armarik zorrotzena. Indarkeria bako etxea gure dugu, indarkeria bako Euskal Herria. Eraldaketa gure esku dago. Feminismoz armatu gaitezen. Indarkeriaren kontra, iraultza feminista.